aurkezten nire azkeneko liburua, sekula kontatu behar ez nizkizun gauzak, da ipuin liburu bat, esango nuke gehiago igual ipuin bilduma bat, hau da, ez, azken finean nire azkeneko lagurtetako lanaren bilduma izango litzateke, eta bertan pixka bat denetik daukat, ez, ba, ipuin laburragoak, ipuin luzeagoak, ipuin realistak, ipuin fantastikoak, nahiz eta guztiek nahi dioten nola baiteko buelta eman errealitateari, ez? Errealitatea ireki eta errealitatearen ezurdura nola baite erakutsi, ez? Eta, bueno, ba, aldorra datik niri hori, ba, bizitzaren inguruko liburu bat iruditzen zait, ez? Eta saiatu nahi zen egiten, ba, bizitza bezain aniztuna, ez? Dilemez beteta eta, bueno, ba, aldudan onena ematen niretzako kutuna den generoan nola den ipuina.